Gero zerian 53an loterietoko zen. Bai. Hemen zerera. 53an? Ez, 53an. 23an. Ferrokarrilera. Lehenko gizaldian, 53an. Eta loterie tokau zan? Loterie tokau zan, Gabonetako loterie zirean. Trenan zirean. Ferrokarrile zaterako nean. Hango behargineri edo? Hango behargineri. Eta herrikoak hainbeti izan ziren. Eta hor duen, herritarrak hartu zerien batzuk kotxeak, beste batzuk motorrak, eta hola gauzak, eta beste batzuk izan zuzen etxe bizitzak. Orduan diru asko? Tokau zan? 17.000 pesta. Bakotxari? Bakotxari. 17.000 eta bosten. Joli. Eukidien, zera, bospezetan loterie, gehienak. Batzuk asko ertzite, batzuk edo bat amatek, erdiak bakarri behiratu zen. Eta horrek zerak, eukienak, 17.000 pesta eta 10.000 pesetagatik eiti ez izan, etxe bizitzea bere terrorotxuaz. Eta batzuk izan, orduan zerak, euren etxe bizitzak. Eta beste zuren ez zautena, motorra. Kotxea edo motorra edo...